Trapua zuretzat da. Norentzat kasua. Ongi etorri lagunok. Gaur, azalpen sinpleak emango dituzu. Ara? Opari bat? Norentzat da? Zederki, niretzat da. Eskerrik asko. Bideoan sukaldariak tresnak erakutsi eta norentzat diren azalduko du. Zer tresna erabiliko dituzu? Ea ba. Sartagin hau? Ados? Laban hause? Nik hori ez dut ukituko, ba ez bada. Lasai. Eta zua? Ba hau. Primera? Hau zuretzat. Oh, mila esker. Azalpen sinpleak ematen ditugunean, objektu bat norentzat den esana aldugu. Norentzat kasuak objektuaren hartzailea nor den adierazten du. Adibidez, hau zuretzat da. Norentzat da trapua? Trapua Peiorentzat da. Honela osatzen da norentzat kasua. Izen arrunta singularrean badago, harentzat bukaera erantsiko diogu. Nagusiak, zartaginak, sukaldariarentzat ekarri ditu. Izen arrunta pluralean badago, entzat bukaera hartuko du. Zerbitzariak platerak bezero entzat hartu ditu. Izen berezia edo mugagabea bada, dentzat bukaera hartzen du. Izena bokalez amaitzen bada, dentzat amaiera jarriko diogu. Peio dentzat. Peiorentzat arraina eskatu dut. Izena kontsonantez amaitzen bada, entzat bukaera hartzen du. Ibon entzat. Ibonentzat kokotxa goxoak prestatu ditugu. Lagundu esaldiak osatzen. Norentzat kasua singularrean. Nagusiak zartaginak sukaldari harentzat ekarri ditu. Eta pluralean, zerbitzariak platerak bezero entzat ekarri ditu. Eta izen bereziekin, peio dentzat arraina eskatu dut. Ibon entzat kokotxa goxoak prestatu ditugu. Azalpen sinpleak ematen ditugunean, tresnak norentzat diren esan ahal dugu. Hau da, hartzailea nor izango den. Norentzat kasuaren bukaera, izena singularrean badago, harentzat da. Izena pluralean badago, entzat bukaera hartzen du. Izen bereziekin edota mugagabean, adibidez zenbatzaileekin, dentzat bukaera hartzen du. Honela deklinatzen dira izen ordainak norentzat kasuan. Segi ikasten eta laster arte!